Kaixo, eguerdi on guztioi! A ber, mesedez, kaixo! Txalo bero bat, zerbait ez, mesedez! Jesus! Ustuta usten nauzu Ai, ama, eguerdi on guztioi zer moduz! Jesus, Maria eta Jose, ez du dirudi. Ai, ze beroa egiten duen, ez da? Ai, ze beroa, harrapatzen duzue? Usoa txistea zen ona, Baina, bueno, berdin du. Ongi etorriak izan guztiok, 2023ko bai euskarari sarietara. Txalo bero bat! Wow, eta gaurko ekitaldiarekin hasi baino lehen, bueno, ni Albina Stardust naiz. Mila esker. Eta gogoratu nahi dizuet, bueno, sare sozialetan edo zerbait jarri nahi baduzue, bai euskarari sariak 2023 traola erabiltzera gonbidatzen zaituztegula. Jartzen du gonbidatu, baina nik esango nuke derrigortzen zaituzte dela. Beraz, erabili, bai euskarari sariak 2023. Eta orain bai hasiko gara ongi etorriak izan, bai euskari poltergei. Bai, badoa? Bai euskarari sarietara. Oraindik ez. Dago superprestatuta, daramago hilabeteak prestatzen. Bueno, gaurkoan euskararen erabilera areagotzeko lan handia egiten duten 3 entitate sarituko ditugu. Askotan, gaur aizteari buruz egingo dugu. Askotan haizea kontra dute, baina beraiek ausardiaz eta beldurrik gabe aurrera egiten dute eta euskararen erabilera txertatzen dute beren egunerokotasunean. Eta hori txalotzekoa da, beste txalo bero bat mesedez gure entitateentzat. Txaloak eskatzen dut gidoia irakurtzeko, baina bueno, bai euskarari ziurtagiria eskuratzen duten entitateek apostu bat egiten dute. Eta apostua da beren lanaren bidez haratago joatea eta euskararen aldeko apostu bat egitea. Euskaraz lan egiteko, baina gehien bat euskaraz eroso bizitzeko. Beren egunerokotasunean urratsak ematen dituzte urtez urte, baina euskarari espazio berriak irekitzea, bide berriak irekitzea eta espazio berriak bilatzea eta bermatzea da beren lan nagusia. Eta horregatik sortu ez, baina horregatik antolatu dituzte aurten sari zoragarri hauek. Gizartean argi dago eraldaketa sakon bat gertatzen ari dela eta horren adibide, ni naiz. Bai euskarari sarietan travesti bat dago aurkezle bezala, hori bai dela gizartean aldaketa kariño, baina hortaz gain euskaran ere aldaketa bat ematen ari da. Eta haizea kontra dugunez, eta jendea kontra dugunez, oso garrantzitsua da, inoiz baino gehiago, euskararen alde apostu egitea. Eta euskara erabiltzea, gure egunerokotasunean eta baita lanean ere. Galdu egin naiz. Bai, horregatik, aurtengo entitateak sarituko ditugu, haiek apostu egiten dutelako euskararen alde, eta haiek globalizazioaren aurrean tokikoari balorea jartzen dutelako, eta hemengoa erabiltzen dutelako. Eta gizarteak inposatzen dizkigun anglizismo hauen aurrean, beraiek euskararekin jolasten dutelako, eta euskararekin bizitzen du. Pero, hau da bideoklip bat, cariño, que pasada. Bueno, gidoia berriz ere, anglizismoak, hori dena sarituko dugu gaur, sarituko dugu ausardia, sarituko dugu haizea kontra dutenak haizea aldeko bihurtzen dutela, sarituko dugu euskara baloratzen duten 3 entitate zoragarri. Hori dena, sarituko dugu, 2023ko bai euskarari saritan. Txalo bero bat, oso ongi egiten ari naiz ezta. Nabaritzen duzue. Bai, nabaritzen duzue, ez da? Ziur nago haizea entzuten dugunean gauza itxusiak daukigula burura, adibidez, urakanak edo ekaitzak, baina haizea ere polita izan daiteke. Haizea ere
laguna izan daiteke. Adibidez hemen jarri didate haize errotak mugiarazteko edo belaontziak Terranobaraino iristeko. Baina nik adibide travestiago batzuk ditut. Adibidez Marilyn Monroeren soineko amaitzeko edo Beyoncéren bideoklip bat egiteko haizea beharrezkoa da. Eta gaurkoan haizea baloratuko dugu. Ze guztiok haizea aldeko bihurtuko dugu euskararen alde. Hemen izan dugu gidoi aldaketa bat, horregatik galdu egin naiz. Txalo bero bat. Bueno, eta haizeari buruz hizketan ari garela, ikusi dituzue abaniko zoragarri hauek. Ireki, mesedez, flash! Eta nik eskatu nahi dizuet abanikoak eragitea. Euskara eragin behar dugun bezala, abanikoak eragin behar ditugu. Mikroa barkatu. Abanikoak eragin behar ditugu euskara eragiteko, haizea sortzeko, euskara lau haizetara zabaltzeko, baina berdin zait 4, 8, 11, 25 haizetara zabaldu behar dugu euskara bide berriak irekitzeko eta euskara haizea bezala leku guztietara iristeko. Polita zen hori, ez? Bukatu ditugu argazkiak. Orduan, azazkala bat, berdin du. Espazio berriak esploratzen dituena da bai euskarari elkartea. Lan handia egiten duela espazio berriak esploratuz, konexioak bultzatuz eta euskaraz eroso aritzeko proiektuak sortuz. Eta hori guztiaz gain, aurten plan estrategiko berritua jarri dute martxan. Ikusiko dugu? Marabilla. Ikusiko dugu, bai euskarari elkarteak sortu duen plan estrategiko berria. Eta itxonea ez naizen erortzen? Listo! Bueno, egunon guztioi eta ongi etorri bai Euskarari Sarien 2023ko ekitaldi honetara. Bueno, bideoan ikusi duzuen bezala, aurten plan estrategiko berria abiatu dugu. Iazko urte bukaeran landu genuena eta gaurkoan gu hirurok horretaz hitz egingo dizuegu. Planean jaso da gure helburu nagusia, gure xede nagusia dela lan munduan euskararen erabilera areagotzeko eragitea, eragite klabean lan egin dugu sortu ginenetik eta horretan jarraitzen dugu. Hitz egingo dizuegu ondoren gure proiektuen inguruan eta bar, baina
fokoa jarri nahiko nuke lantaldean, ez? Iruditzen zaigu, lantaldeak bere biziko garrantzia duela, gurea bezalako proiektu batean are gehiago, uste dut, eta horretan ados egongo gara guztiok, gure lantaldeak zaindu behar ditugula, gure ongizatea bermatu behar dugula, gure baldintzak hobetu behar ditugula, eta gainera horretaz aparte, guk argi dugu lantaldeari ere protagonismoa eman behar diogula. Ze normalean gure bezalako ekitaldietan beti egoten da eledun bat, o pertsona bat askotan agertzen dena, gehiegitan igual, eta gure kasuan uste dut hori aldatu nahi dugu, eta lantaldeari ere bere protagonismoa eman nahi diogu, uste dugulako askoz aberasgarriagoa dela horrela agertzea gizartearen aurrean. Honetaz eta beste gauza askoren inguruan, hitz egingo dizuete nire lankideek, Amaia Atxugarro eta Leire Luengo ditut hemen gurekin, eta Albinak esaten duen bezala, txalo gero bat, bera dientzat. Eskerrik asko, Robert, aurkezpenagatik eta ongi etorri guztioi. Ni 2021-etik nago Bai Euskarari elkartean lanean, eta orduztik, elkarteko proiektu ezberdinetan parte hartzeko aukera izan dut. Elkartetik hori errazten da, eta eskertzekoa da, ez? Proiektu ezberdinetan parte hartzea. Baina, Leire, zu hasieratik zaudela elkartean, konta iguzu zein helbururekin sortu zen. Eguardion guztioi, eta urte asko pasadia ja, baina saiatuko naiz memoria pixkatiten. Hasiera batean, elkartearen sorreran enkargu bikoitza egin zitzaigun. Batetik, ziurtagiriaren proiektuan kudeaketan, euskalgintzakin batera, alor sozioekonomikoko erakundeak ere erakartzea, eta bestetik proiektua bideragarri egitea. Eta, uste deu, momentu honetan, bi helburu hori behintzat, lortu ditugula. Bai Euskarari ziurtagiriarekin hasi genduen ibilbidea, baina urte hauetan, proiektu propio ez gain, ziurtagiria, enpresarean, lansarean, euskaragileak, elkarrengandik ikasi solasaldiak, horietaz gain, baditugu elkarlanean egiten ditugun beste proiektu batzuk, Lazarraga sariak, Euspot, Partaide edo Beterri saretuz bezalakoak, eta baita hasiak gara erakunde ezberdinei beste proiektu batzuk edo kolaboratzen edo egiten, Langai edo Arabako foroa bezalakoak. Gure proiektuak bi bloke nagusitan antolatzen ditugu, lehenengo blokea edo ziurtagiriarena da, eta hor saiatzen garena da, edo gure erronka da Euskal Herri osoko ziurtagiriaren kudeaketa egitea. Urren urterako hemen erronka potola daukagu, eta gainera guain, nahi geha Eusko Jaurlaritzarekin batera, kolaboratuko dugu bikain ziurtagiri sistemaren barruan, arrobi diplomaren kudeaketa eramango dugu. Eta horretaz gain, bigarren blokean ditugu, lan munduari dagozkion beste proiektuak. Eta hor, kasu honetan, helburua da lan munduan euskaraz aritzeko espazio partekatuak eskura jartzea. Eta, Amaia, gauza asko ez da, edo gauza desente ditugula uste dut, eta desberdinak. Bai, gauza asko, eta, proiektu guzti hauek aurrera eramateko, bai komunikazioari, kudeaketari eta lantaldeari garrantzi handia ematen diogu. Komunikazioaren bitartez gure helburua da, martxan ditugun ekimenek elkartearen posizionamendua indartzea. Gainera, elkartea egoki kudeatzeko ahalegin berezia egiten ari gara, eta bideoan eta Robertek esan duen bezala, gogoeta estrategiko honetan, lantaldeari bere biziko garrantzia eman nahi izan diogu, lantaldea egonkortzeko eta gure ongizatea bermatzeko. Lantaldean hitza dugu Bai Euskarari elkartean, elkarteko helburuekin ondo lerrokatua dagona, eta esango nuke euskararentzat espazio berriak esploratzea gustatzen zaigula, eta konexioak bilatzen ditugula lan munduan euskaraz erosaritzeko proiektuak sortzeko eta garatzeko.
Eta, bueno, lantaldea gero eta garrantzi handiago hartzen ari da, protagonismo handiagoa, horregatik gaur ere hemen egotea tokatu zaigu, eta, bueno, esan dugun bezala, lantaldeari ikusgarritasun handiagoa eman nahi diogulako. Bueno, eta hori dena, kontuan hartuz, bueno, ez ditugu ahaztu behar gure balioak zeintzuk dian. Bueno, gure balioetako bat da ausardia, uste degula proiektu berrietan sartzeko gaitasuna dadakagula, eta bueno, erronkei erantzuteko edo gaitasuna. Gero hori bai beti ere gertutasunetik, saiatzen gara jendearen gandik edo eragileen gandik gertu egoten, eta noski beti elkarlanean oinarritzen gara. Bueno, eta eraginkortasuna ere, azkenean aurreko ekitaldian esaten genuen bezala ez, eragiten eta egiten dugulako gara. Bueno, ikusten duzuen bezala lujo bat da, jende honekin lan egitea, eta nahiko nuke argi geratzea, bai euskarari ziurtagiri bat baino askoz gehiago dela, ez? Ikusi duzue bideoan, eta ikusi duzue ere, entzun duzue, Leirek eta Maiak eman dituzten azalpenetan. Proiektu pilo bat ditugu, eta ez bakarrik bai euskarari ziurtagiriarena. Eta aurrera begirare hori da gure konpromisoa, ez? Proiektu horiekin guztiekin lanean jarraitzea, gure balioak kontuan hartuta, eta komunitate guztiaren babesarekin, ez? Azken finean, gure proiektuak martxan jartzen ditugu, komunitateari entzuten digulako, ikusten dugulako badagoela behar bat, eta behar horri erantzun bat eskaini behar diogulako. Eta, bueno, gehiago luzatu gabe, gaurkoan etorri gara 3 entidaderen lana saritzera, bai euskara ziurtagiria duten 3 entidade saritu nahi ditugu, saritu eta aitortu nahi dugu, aitortu nahi diegu egiten duten lana, eta gero lan hori gizarteari ere erakutsi nahi diogu, ze hori da bai euskara sarien helburua, hori da bilatzen duguna, eta esan bezala, lorpenak ere ospatu behar dira, noizean behin, dena ez da sakrifizio izango, eta lana eta bar, gaurkoa ospatzeko egun bat da, beraz, disfrutatu, gaurko sari guazen ospatzera, cariño, guazen ospatzera. Osongi izan da, txalo bero bat beraientzat, mesedez eta favorez. Ze ongitz egin duzuen, ke marabila. Bueno, ez dakizuek, baina ni irrikitan nago aurtengo sarituak ezagutzeko. Zuek ere? Bai. Bueno, nik ezagutzen ditut. Baina nik gogoa dut, esateko, sentitzen naiz Eurovision edolako zerbait. Eta 12 puntuak doaz Euskal Herriara, noski baietz. Eta, gut dena prest dugu, baditugu hemen Jose Mari Telleria artistak diseinatutako garaikurrak, orai bizkarra maten ari dira, baina, hori ikusiko dituzu, superpolitak, fashion, arkitektura, denetarik, da, marabila bat. Eta jasiko gara, bai, lehenengo saria emateko, bai euskarari elkarteko aholkulari diren, Ane Insua eta Bergoi, abiztenak, Madernaz, igotzea mesedez holtzara, mila esker. Wow. Aizea, itzen duzue. Nik esango nuke iparretik datorrela. Bai, ezta? Argi eta garbi. Iparretik dator. Eta... Asko dago gizoian, nik ezakita izari buruz. Baina, izango dizuet gure lehenengo sarituei buruz. Guztiz erdalduna den sektore batean euskarari leku egiten ari dira sortuz direnetik. Orain, hain bogan dagoen adimen artifizialarekin lanean dihardute aspalditik. Ipar Euskal Herrian eta baita Hego Euskal Herrian ere. Bidarten eta Donostian dituzte bulegoak. 2021 batean eskuratu duten ziurtagiria eta euskararen erabileraren aldeko aurrera pausoak ematen ari dira. 2023ko lehenengo bai euskarari saria da Upirentzat, eta saria jasoko dute Irati Rodriguezek eta Romain Roqueferek. Mesedez.
A ber, argazki bat, elkartu pizkatxo bat. Horrela, a ber. Argazkiak prest. Bai, ez dugu ditugu bukatu argazkiak. Orain bai? Eseriko zarete mesedez eta favorez? A ber, nola ingo dugu? Venga, ba. Eta nizurekin. Eseri, eseri. Eseri hor. Eta zu, kariño, eseri hemen. Hau dena improvisatuta dago, kariño. Lehenik eta bain zorionak, zuei eta eupiko talde guztiari eta galderatxo batzuk egingo izkizuego. Ez dakit zelan jaso duzuen bai euskarari zeharia? Mil esker handi bat, sari guk, sari simboloa oso importantea bat da, eta gu simboloetan sinetsi dugu. Gure historia zer da. Egun batean, Bicenterekin eta Mintu Nguyenekin Vietnamekoa da, itzuli ginen Gernikatik, eta pasatu genuen egun osoan bezero batekin Maier Mondragon. Eta erabili genuen inglesez. Ez zen normala. Beraz, autoan, elkarrekin erabaki genuen hastea ikasten euskara. Eta duela 5 urte ikasten dugu euskara, hastero, 2 klasea ditugu osteguneetan, ordu eta erdi, pasatzen dugu aekaekin, 2 ateraldia antolatzen ditugu egoaldean. Oso pozik gara, segitu nahi dugu, nahiz eta azterketak egiten dugunean eta igandeetan etxeko lanak egiten ditugunean gure seme-alabaekin, pixka bat damutu dugu. Zuek adimen artifizialaren eremona egiten duzuelan, printzipioz ingelesa barra entzuten den eremua esan duzun bezala, baina hasieratik hartu duzue euskararen aldeko apustu hori hartzea, ez? Kontatuko diguzue pixkat ze aurrera pauso eman dituzuen, orain arte? Gu azkenen bertako edo tokiko enpresa izan gea, bai, bidarten jaio ginen, baina geho Donostia ere etorri gea, eta adimen artifiziala, ChatGPT, eta guain dauden aurrera pausu guztik egia da, gehien bat, anglizismoz beteta daude, eta inglesezko mundu bat da, baina gure lurralde hau da, eta gure elkar komunikatzeko, elkar ulertzeko hizkuntza euskera da, ez? Orduan azkenen, gutzako, Romane komentatu duen bezala, bide naturala izan zen, gure arten komunikatzeko modu bat, eta gure pausu handina izan zen euskera ikasten hastea. Orduan, inoiz entzute ez genuen hizkuntza batetikan, edo akaso Bretañatikan datozen lankide batzuntzat, ez? Guztiz arrotza zen hizkuntza bat, gerturatzea, eta azken gure kultura edo transmititzeko beste modu bat. Eta hortiken hasi ginen, oraindik euskararen bidean gaude, baino hegoalden gero eta bezero gehiago ditugu, eta horiekin komunikatzeko bidea, euskara dela argi daukegu. Nik badakit, zerbait garrantzitsua dela, mugaz gaindiko, harremanak. Nola bizi duzu ez zuek errealitate hori? Ez dut prestatu galdera hau. Hau berre hau trampa. Nik ere.
Gutzako beste errealitate bat da, azkenen romanek beti esateu, ez? Biriatuko muga dela beste peaje bat gehiago. Ez da hola inungo ezberdintasunik Bilboa juteko ordaindu berdanakin edo Frantzia pasatzeko berdanakin, ez? Azkenen, iparraldea gutzat espazio natural bat da, eta berdin onjun gaitezke Gernika Maier ikustea, edo iparraldea Safran helikopteren jeans beste enpresa bat ikustea, ez? Orduan, azkenen nolabait, gutzako hau espazio seguru bat da, gure ekosisteman eta gure egunerokotasunen zerbait naturala da. Bai, ordu asko pasatzeiteu auton, baina alde batea eta bestea, azkenen Euskal Herria ezagutzen egea, ez? Eta hoi da guri gustatzen zaiguna. Gure besteron eskusakin, gaur akaso gaude Arrasaten ez dakin nun, urrengo Gernikan, eta urrengo neon gaitezke Baigorriko mendin galduta. Gure realitatea da, eta horra dago ere baita, plazerra. Ez naiz sigur erabiltzen dudala, peaje, baina ordainketa. Eta gure realitatea da, elkar zuzentzen eta elkarrekin ikasten. Marabila bat. Txalo bero bat, mesedez beraientzat. Mila esker. Ez aztu sari, hori da. Mila esker eta zorionak. Itzuli naiz. Eta goazen, bigarren sariarekin. Bigarren saria emateko, mesedez hurbiltzea holtzara, Beatriz Tomas eta Alex Zenarruzabeitia. Kaixo, cariño. Aize, hau beroagoa da, ez da, hau beroa. Bauze beroa, pixkate, zuek ere, nabari duzue goaldeko aize hau. Hau beroa, urtzera ez egin putz. Putz eta putz egiten dutenak euskararen alde dira gure bigarren sarituak. Euskarari bultzada emateko lanean ari dira bai Nafarroa hegoaldeko euskalgintzari zuzeneko diru ekarpena eginez, bai zonaldean euskarak espazio berriak irabaz ditzan lan eginez. Haien baloreek errekonozimendua merezi dute euskara, auzolana eta elikadura burujabetza. 2021etik dute bai euskarari ziurtagiria. Eta aurtengo bigarren bai euskarari saria da errigorarentzat eta saria jasoko du Xanti Kirogak. Txalo bero bat! Argazkia. Txoin, argazkia buketu dira, bai? Eseriko gara, bai orduan. Eseri hor, bai. Lehenik eta behin zorionak, Xanti, errigolari ere bai, eta nola jaso duzu saria errigoran? Posa hondiz, lehenago aipatzen zen iparraldeko haizea, gurea, erabat hegoaldekoa izango zen, ez? Eta posa hondizen, zure aski duela 10 urte inortz zuen espero, hemen izango ginakenik, eta gainera, posik, lorpen handiak egiten ari garelako. Zorionak, Xanti. Errigoraren azkenengo kanpaina pasata, ze balorazio egiten duzue? Eta honekin batera, gaur egun ze daukazu esku artean? Balorazioa ona. Hasiera batean puskarekin, hasi ginen, gero ja udaberriero ere eskutik eskurarena, azkenekoa eskutik esku izan dela, eta hasi gara pixkat neurtzen gure indarra, ez? Adibidez, Euskal Herriak ez dela olioan potentzia bat, ez? Esan dezakegula, azkeneko kanpainan Euskal Herrian sortzen den olioaren 2% errigoraren bidez mandatu egin dela. 120.000 litro, iaz 140.000 litro, gauza handia da, ez? Bestera batean ekoiztuta, bestera batean banatua, bestera batean kontsumitua. Irutzen zaigu, poliki ari garela urratz batzuk ematen. Eta guain, justu, sartu dago dela erabat, 10. urte hurrenaren. Irailean izan da unerik importanteena, baina egia zen, justu bain ari ginen batzuekin hitz egiten, eta hemen entzun da enpresen mundua eta horrela,
daukagu erronka handi bat, ez? Gurekin ari dira 23-25 enpresa txikitxoak Euskara plana egin dutena, Euskara normalitzeko plana egin dutena dauden eremutik planteatuta, eta hori da gure erronkarik handiena. Ea lortzen dugun beste era batean konsumitzea, beste era batean lurra kudeatu ahal izateko, hori importante ditzen zaigua. Eta Xanti, okerez banago zuek herrigora identifikatzailea sortu duzu, ezta? Ze ezaugarri ditu? Guk ere daukagu lau hildo, nolabait izateko, ez? Lehenengo igual bertakotasunarena, bada gure produktu guztiak landuak eta transformatuak izan dira hegoaldeko horretan, guk horretako asmatu dugu termino bat, asmatu edo berreskuratu zaharra den beti lotuta da zegoelako konzeptu negatiboekin. Zonalde ez euskalduna, zonalde euskara ofiziala ez dena, eta erromatarrek garai batean horri deitu zioten ager baskonum. Balio zuen eremua, eta orduan guk agerraldia, agertokia, agerlekua, eta lortu dugu, eta orduan produktu guztiak ager eremukoak dira, eta han bai sortuak eta bai transformatuak. Bigarren elementua da auzolana. Dutzen zaigu, 21. mendean badagoela tokia auzolanerako, eta alde horretan lortzea bertako produktu hori guztiak sare voluntario baten bidez Euskal Herria osoan 7 lurraldeetan banatu ahal izatea gauza handia dela, eta parte hartzea ekoizle horiek guztiak ere importantea. Irrona euskara da, eta nahi aipatu duguna horrekin lotua dagoela, Puskaren kanpainan 125koa zuzenean euskara sustatzeko eremu horretan erabiltzen da, eta urratze hundiak eman direla, hor aldizkaritxoan agertzen dira. Eta gaur da, eguna, nun gure ekoizle guztiak parte hartzen dute eta daukate martxan, une honetan euskara normalizatzeko plan bat behen enpresatxoetan. Eta lugarren elementua, badela bertakotasunarekin lotuta dagoena bidezko harremana ekoizleekin. Orduan hori ere bikoitza da. Alde batetik ez dagoela bitartekarerik, zuzeneko harremana daukagu ekoizle horiek guztiekin, nekazaria direla, transformatzaileak direla, eta hurbiltasun hori ere lotuta dagoela bidezko prezioarekin. Gure ustez, eta hori erdi broma ez da genuen, ez? Imaginazue, batean batek esaten zula, zerondo, errigorren oso ongi, baina niri kaka bat ordaindu egin diate nire tomatengatik. Egindako guztia pikutara dola automatikoki, ez? Orduan guk bermatu nahi genuela prozesu horretan bidezko prezioa jartzen dutela normalean balintza okerretan daudenak, hain zunere nekazariak, eta bidartekaritza espekulatibo izan beharrean parte hartzailea dela eta osagarria, ez? Orduan horrekin nolabait laburtura agertzen dira gure lau balioak, oin justu bere ikur baten bidez agertzen dira gure produktu guztietan. Zelan zoragarria, Xanti. Txalo bero bat, mesedez da favore. Eskerrik asko. Eta iritsi da azkeneko saria. Ze pena, nahi duzu beste 7 ordu hemen egotea. Egon naiteke. Ez, goazen azkeneko sariarekin. Eta azkeneko saria emateko mesedez Igo Oholtzara, Uxue Andoño eta Robert Gutierrez. Gure Robert, noski, non dago? Ai, Robert, zaumen zaude. Aizea berriz. Baina, nabaritzen duzue, aldatu du norabidea. Orain mendebaldetik dator. Zein da mendebaldetik? Mendebaldetik dator. Nabaritzen dugu, ezta? Bueno, azkeneko sari hau jasoko dutenak, galdu egin naiz? Ez. Bai euskarari ziurtagiria sortu zenetik, hasieratik dute zerbitzua eta lana euskaraz ziurtagiria. Zerbitzua euskaraz eskaintzen dute, lan euskaraz egiten dute eta gainera euskara ikusarazteko hainbat kanpaina egin dituzte urte hauetan guztietan. Leloak euskaraz ere sortu daitezkeela erakutsi dute eta gainera produktu edo marka bati Euskal Herrian ikusgarritasuna emateko ezinbestekoa dela euskara erabiltzea erakusten dute. Aurtengo azkeneko bai euskarari saria da Sorlandentzat eta saria jasoko du Gorka Berruetabeñak. Zorionak.
Eta orain bai eseri mesedez eta favorez. Zorionak Gorka eta zorionak lantalde osoari. Zer da zorlanentzat bai euskarari saria jasotzea? Bueno, eskerrik asko zorionagaitik eta sari zeitik. Guretzako, bueno, zorlan jaiozan hasiera baten Durangoko Euskara Elkarteak bultzatuta eta langile euskaldu batzuekin antolatutako enpresa txiki bazan. Eta bide guzti honetan, aitzindari samarrak izan gara, publizitatearen munduan euskaraz zerbitzu osoa ematen zuten enpresak oso gutxi zirelako, ezta. Orduan, bai euskarari moduko erakundeak ondoan edukitzeak laguntzen du, ez? Bide hori bakarrik ez egiten eta alboan egoten, ezta. Orduan, hau da 23 urteko ibilbide baten rekonozimentu eder bat. Bueno, zorionak, Gorka eta lantaldea. Zuek hasieratik ari zarete gurekin batera, ziurtagiriaren bide honetan. Ja ikuspegi honekin, ze ibilbide izan du euskarak enpresa munduan, eta iritsi berginien lekura, oain dela, ez da gizamat urte pentsatu genuen gaur ekiz lekura iritsi barzela, iritsi da leku horretara, edo handik? Bere momentuan guretzako publizitatearen munduan euskara zabaltzeko helburu bat geneukan, eta nik esango nuke gaur egun lortu dala naturaltasunez, edozein enpresari laguntzea Alemanian estan bat jartzen euskeraz, baina ingelesez eta alemanez eta jakinda, ezta. Hori, bide hori eginda dago, ez sektore guztietan, oraindik ere mediku euskalduna ala mediku egunaren falazia hori existitu egiten da, eta sektorea bakoitzak borrokatu egin bardu, ezta, bide hori oraindik ere, baina uste dut bidea eginda dagoela, eta gainera, nik jakana batzuk baditut, baina gure enpresara datozen gazteak ja naturaltasun osoz euskaraz, zein beste hizkuntza batzuetan lan egiteko prestatuta datoz, naturaltasunez, ez da ezer azaldu behar, ez da hitz egin behar euskaraz egingo dugula edo ez, bide hori eginda dago eta hurrengo urteetan errezago izango da euskaraz lan egitea. Eta Gorka, zuk uste duzu bezeroek gero eta gehiago baloratzen dutela Euskal Herrian publizitatea euskaraz egitea? Eta igual gehien bat, normalean euskara hainbeste erabiltzen ez den eremuetan, adibidez industrian. Hor daude gutxienez bi ikuspegi, bata da gazte guztiak gaur egun irakaspenak amaitu eta lan mundura sartzen direnean euskaraz lan egin dezakete. Hori badakigu, euskaraz ikasi dute. Gizarte moduan kriston ahalegina egin dugu hurrengo generazioak euskaldunak izateko. Orduan, hoiei eskaini behar diegu lan mundu eroso bat, lasai bizitzekoa, bere hizkuntzan hitz egitekoa, eta alde horretatik bai industriak eta beste sektorek erreztuko dute errezago euskaraz funtzionatzea. Eta gero publizitatearen munduan zehazki bakoitzean zehatzago lan egin behar da, fokalizatuago lan egin behar da, eta fokalizatuago egiteak nahi du esatea hizkuntza ezberdinetan ere hitz egin behar dugula hobeto komunikatzeko gure erosle potentzialekin. Ez bakarrik euskeraz, gazteleraz, frantsesez eta beste hizkuntza barri batzuetan, ez da. Orden bai, eremu oso interesgarri bat zabaltzen da hemendik aurrera. Mila esker eta txalo bero bat Gorkarentzat, baino gelditu hemen Gorka mesedez, Usu eta Robert mila esker. Itxoin Gorka, itxoin, gelditu hemen nirekin, ze orain ja, bukaerara iritsi gara, baino joan baino lehen, sarituak mesedez igo daitezela estenatokira, holtzara, eta ingo dugu familia argazki bat. Aber, sarituak. Mesedez agore, txalo bero bat.
Oso ongi, cariño, oso ongi. Txalo bero bat. Eta orain bai bukatu da ekitaldia, baina joan baino lehen mesedez hartu abanikoak, eragin abanikoei, sortu dezagun haizea, eta haizea bihurtu dezagun gure aldekoa, euskararen aldekoa, eta euskara mundu guztira eraman dezagun. Gora bai euskarari eta gora euskara! Txalo bero bat! Eta orain ja bukatu denez, cariño, guazen denak luntxara. Venga, jatera!